Iparraldean gazte hainitzek laborantzan ari nahi dute, eta gazte horiek berdira formatu, lanbidea ikasi, beraz, helburu bat zen ere pertsona horien formatzea. Eta azken helburua zen, biztanle eta konsumitzaile eta laborari ekoizleen arteko harremana bultzatzea. Proiektu horren eramaiteko taldetxo bat sortu zen, eta hor iparraldean diren elkarte edo erakunde hainiz badira. Aski dinamikoa da, bai laborantza munduan eta bai udaletxeek eta gure proiektuaren garatzeko sustengu hainitz erakatsi zuten. Eta beraz sortu ginuen gure kooperatiba 2011an. Gauza pixkat berezitasuna ere zen, laborantza munduan, enpresa edo langile munduan diren derecho sozial eta baldintza onak ekartzea. Egan nahi dugu, lan kopuru tipitzea, hilabete-sari on bat lanari begira, bakantzak edo pauso egunak, erizirelarik gelditzea, erretreta, lan munduan edo enpresa munduan eramanak izan diren borroka guzi horiek laborantza mundura ere ekartzea. Hala izan zen hori. Beraz hasi ginen, tipi eta orain 2025an 4 langile kooperatzaile gira, badugu 9 hektarako eremu bat, baratze gintzan. Nola kudeatzen dugun gure kooperatiba, sortu ginuelarik, biltzen ginen biltzak nagusian urtean behin, kolegioka sortu ginuen, skik edo ezagutzen ez duten entzat, baina kudeantza edo erabakia kolegioz hartzen dira, eta beraz 5 kolegio sortu genituen, bat kolektibitatearenak, udaletxea, errielkargoa, bat langileak, bat skika edo kooperatibaren zerbitzuak baliatzen dituzten pertsona edo erakunde guziak, beste bat ziren laborantza munduan ibiltzen diren elkarte alternatiba guziak, eta beste bat enpresa eta kideak. Piskat, horrek enpresetan badira bertako kooperatibak, baina ere erriko biztanleak sustengatu nahi duen, erriko biztanleak parte bat hartzen du eta hor sartzen dugu. Orotara 85 kide gira. Baina erabaki handiak edo pixkat garapena edo geroari begira hartzen diren erabakiak, biltzak nagusian hartzen dira urtean behin, eta erabaki ginuen, erabaki baten hartzeko 3 kolegio berziren adostu. Hola, bosten gain 3 adosten dira aldaketa bat egiteko. Gero, eguneroko lana, baratze zain langile kooperatzaileek dute eramaiten. Enpresa bat da, ala ere, beraz behar da errestasun hori eta gure aktivitatearen eramaiteko. Sartzen girenak, ni hastapenetik kooperatzaile sartu nintzen, proiektua nahiko nuela sartu, baina jakin behar da, orain sartzen den pertsona bat, baritu 2 urte, eta hori datzia dugu, 2 urten buruan, janen dut, edo sartzena kooperatzaile edo joaiten da. Baldintza da, hor egoiten diren baratze zain langile guziak kooperatzaile izaitea. Gero badira batzu sartzen dira, ateratzen dira, baina gure kooperatibaren lana kooperatzailek dute eramaiten eguneroko lana, erabakiak hartzen eta eramaiten. Eta beste gauza biziki importante bat izan dena niretzat eta guretzat beti, denek kooperatzaile gira eta lanpostu guziak importanteak dira. Jan nahi dut, pertsona batek behar bada lan bortitzago bat edo pojuak garbituko ditu egunero eta beste batek hartuko du zuzendaritza edo kondularitza, baina ez da bat bestea baino importanteagoa. 2 postu horiek importanteak dira gure kooperatiba eta gure enpresaren kudeatzeko eta eguneroko lanaren eramaiteko. Beraz, hori duritzen zait aski importantea dela, beste enpresa klasiko bat begira, nun badira postu bortitz eta zailak eta zuzendaritza edo postu hobekio ikusiak direnak.
zer jango nuke, gero, ala, justu gure aktibitateari begira, zer egiten dugu, konkretuki, baratze zainak dira. Beraz, baratze zain ekologikoak ekoizten ditugu, gero egiten ditugu ere arbolak, nunca fruituak ere ekoizten ditugu, eta landare tipiak ere. Jakin behar da, baratze kari baten biltzeko, behar da landare tipi bat landatu. Hala, entsalada bat biltzeko, behar da, entsalada landare tipi bat landatu, eta hori behar da, ekoiztu. Hor ere, konturatu ginen, gure lujaldean, etzela neorketzituela landare tipi horiek egiten. Joan behar ginen, Frantziara, edo bi edo 3 ordu bide joaite horren ukaiteko. Beraz, erabaki ginuen, beste etxalde eta beste baratze zain batzuekin, kooperatiban biltzea pertsona horiek, tailer baten muntatzeko, egan nahi du landare tipiak hartzen dituzten laborariek kooperatzaile dira ere, kooperatiban sartu dira ere. Hori da, besteri maiten dugun zerbitzu bat, eta ez ginuen nahi ukan hageman hori nun klienta ornitzaile, bainan partaide. Hala, klientak dira ere, bainan partaide dira. Eta hori iduritzen zait dela pixkat guretzat biziki importantea den gauza bat. Hala, gero, zete, bai, ingurumenari begira edo... Bai, nik hor galdera igual, ja klabe batzuk eman dituzu, ez? Nik hemen uste du lanpostuen duintasun hortan eta meritokrazian erori gabe, ez? Nolabait ekitate eta hortan, esan duzula, zaintzaren ikuspegia. Hemen igual, bigarrengo botanizuen galderari lotuta, eta igual lurraldeari begira, oza, lurraldeko impactua esan duzu, ez? 2011 hasi zinetela, ja urte batzuk badira 2025 arte ordun, ze impactu sortu duzuen, zein den zuen pertzepzioa, herritarrena, inguruarena, hori aipatzea, uste dute bereziki interesgarria dela hemen gauden ontzako, nola bizi izan den hori? Astapenetik, pentsatzen dut, hautetxiek eta sortu zuten taldetxo horrek, gure ezkik etxaldea, pixkat lujalde garapen tresna bat bezala pentsatua zuten. Bai, badira beharrak, berdira bardaian, egunero joan eta 3 aldiz egunean joan, baina berdira beste behar batzu ere. Eta pixkat lujalden garapen hortan zer falta da? Falta dira baratzekariak, falta dira ere formakuntza lekuak, eta falta da, eta hori izanen da helduden urteetan garatuko dugun proiektu bat, eksperimentazioa, jakin behar da aldaketa klimatikoa biziki konkretua dela guretzat, eta nahi bali madugu segitu ekoizten eta jaten behar da egokitu. Eta beraz hori ere izan da behar bat eta helduden urteetan egiten duguna. Gero, biztanleak ere, hor ikusten dugu gure erritipia 700 biztanle dira, biztanle hainitzek ere parte bat hartu dute, eto heldu dira gure txalderat baratzekarien erosterat, izan da, pixkat, bakotxak bazituen bere beharrak, eta ideia zen pixkat behar desberdineri hori erantzutea. Astapenetik ukandugu ala ere hori hautetxien eta udaletxea eta erri elkargoaren sustengoa. Baita ere, Frantzian, nubelak iten, Akitania erresuma biziki importantea da, eta sustengoa hainitzek argi du 2010 eta 2020 artean ekonomi sozial solidaire gaiten den arloan. Beraz, gure bezalako proiektuak ez dira hasten ahal diru laguntza publikorik gabe. Hala, ez da posible. Behar da hasi, eta gero edo modelo ekonomikoa martxan da eta lortzen duzu gero ibiltzen, eta batzutan proiektu berri bat bultzatzen delarik hor izan behar dira ere laguntzeko. Eta hori sustengu hori ukandugu kasik beti. Orain gure zaitasunak izan dira pixkat COVID-etik landa eta pixkat aldaketa klimatikoarekin gure resuma eta Frantzian orokorki zaitasunak badira laborantza munduan eta adibidez hor erabaki dugu gure modelo ekonomikoa etzelako zaitasunean zelako baratzegintzaren beste struktura bat muntatzea, baina beti gure eskikaren bahne eta struktura horrek beharko ditu eskikaren arauak eta helburuak bete. Beraz, segitzeko eta irauteko eta beti bizirik izaiteko behar da ere batzutan egokitu. Egokitu gauzak aldatzen direlako eta behar direla erantzun berriak edo modelo berriak eraiki ere.
Bai ez. Davizen gana pasako gara orain, gero geratu zai galdera bat, baina igual zuk azaltzen duzunean, egingo dute agian loturatxo hori, batez ere iparrego kanpoan hitz egiten egon garelako horretaz ere. Orduan, David sustraiak kooperate bati dator, berak aipatuko du ere, azkenean aholkularitza ematen du, nekazaritza eta agroekologia munduan, baino gaur bereziki igual aleko proiektua azaltzera etorri da, eta hor, zentratzea ere eskatuko dizut gehiago, gaur hemen ditugun gobernantza, lurralde inpaktua, interkooperazioa harremanak guzti horretan zuen esperientzia kontatu alizateko. Hor zehatu, argitxuko ezela, eta gero egingo dugu lotura txiki bat bukaeran. Oso ondo, eskerrik asko, Leire. Eta eskerrik asko, gobidapen hau luzazeagatik. Gaur egongo gara hitz egiten pixkat aleko proiektuaren inguruan, eta batez ere Gasteiz inguruan planteatzen ari garen proiektua da elikadura sistema lurraldetua bat. Oin dela 4 urte edo Gasteizko udalak argitaratu zuen txosten bat, eta azaltzen ziren datu beldurgarri batzuk. Lehenengoa da hirian jaten dugun janari freskotik, Araban bertan ekoiztutako porcentaia bakarrik 1% dala, eta gero beste aldetik ere, 5-6 urte barru, sektoraren 140 erretiroa hartuko duela. Eta datu hauekin, abia puntutik, egon ginen hainbat erakunde bilduta, pixka bat hausnarketa bat egiten, eta CEA, Centro de Estudios Ambientales, Gasteizko udalatik sortzen den erakunde bat, bildu ginen hainbat erakunde edo kooperatiba ezberdin, eta denon artean aurkeztu genuen proiektu bat Life Deialdi batera. Eta azkenean atera genuen, eta asuntoa zen sortzea zirkuito labur bat Gasteizen inguruan 3 zutabetan oinarrituta. Lehenengoa ekoizpena, bigarrena logistika eta banaketa sistema, eta hirugarrena kontsumoa. Orduan, lehenengo zutabe honetan, ekoizpenari sartzeko asmoa izan da sortzea nekazaritza testgune bat, eta nekazaritza testgune hau nahiko bitxia da Europa mailan. Bi ezaugarri ezberdin ditu, alde batetik ekonomia sozialetara aldatzailearen ikuspuntua barneratzen duela, eta gero beste aldetik ere, pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela ekonomikoki bideragarritasun bat lortzea ekoizpenean, eta horrexegatik sartzen ditugu hainbat nekazaritza birsortzaileen sortutako tresna edo erraminta berriak. Orduan, nekazaritza test honetan, lanbide astapeneko bilbide bat planteatzen dugu, lehenengo fasean 6 hilabeteko formakuntza bat, eta formakuntza horretan gurekin hasten diren ikasleak 6 agroekosistema ezberdinetatik pasatzen dira. Lehenengoa da baratzegintza biointensiboa, gero ere baratzegintza estensiboago bat, frutagintza, lehorreko laborantza ere, ganaderitza baina diversifikatua, eta gero beste aldetik ere sartzen gara silbopastoreoekin, animaliak basoan sartuta berriz. Orduan, ikasle guztiak 6 agroekosistema ezberdinetatik pasatzen dira, eta gure asmoa da sortzea euren artean atmosfera bat, nun kooperatibismoa bultzatzeko aukera. Orduan, jendea 6 hilabete horretan pasatzen direnean, batzuetan, adibidez pasaren urtean 16 lagun etorri ziren, eta horiekin hasi ginen lan egiten, eta kasu batzuetan, pertsona batzuk bakarka bidea jarraitu nahi dute, baina beste batzuk ere, kooperatiba bat bultzatzeko asmoan dabiltzate. Eta 6 hilabete hauek bukatzen dutenean, aurkeztu behar dute plangintza ekonomiko bat, eta horri lotuta, hori aurkezten dutenean, pasatzen dira bigarren fase batera. Bigarren fase honetan, egiten dutena da, aurkeztutako eredu hori testatu, urte baten iraupenean.
Eta gero fase hori pasata gero, ematen dute urrengo urratsa dela 3. fasea eta ja da profesional maila lortzea. Gero beste aldetik, bigarren zutabea da, proiektua da superkomplexua, eta hainbat gauza azaltzea da super zaila, ez? Eta bigarren fase honetan egiten duguna da logistika eta banatzeko sistema bat, batez ere oinarritzen dela merkatu digital batean, eta egiten dana da hiritik kanpo etortzen diren janari guztia biltzen da toki konkreto batean, food hub eredu antzeko zerbait, edo biziola antzeko zerbait, eta gero hortik eta aurrera jendeak, bai kontsumitzaileak, bai kontsumo taldeak, bai dendak, bai bioalai, horrelako taldeak egiten dute euren eskaria, janari guztiak etortzen dira toki konkreto batera, han egiten da produktuaren agregazioa, eta gero banaketa egiten da bizikletaikin hirian zehar, ez? Eta gero... Zer? Hori, beste kooperatiba bat dela, eraman ere, olatekupen sartuta dagoena. Eta hirugarren zutabea dela kontsumoa, ez? Eta batez ere ari gara lantzen erosketa publiko arduratsua eta zelan planteatzea udalaren jantokietan zelan egokitu pliego ezberdin batzuk, ez? Erosketa hori egiteko, eta pentsatzen dugu hori lortzen baldin bada, izango dela kriston traktore bat, ez? Jende berria lortzeko lehenengo sektorean eta bultzada bat emateko. Uste proiektuak pixkate argi hogeatu diala, eta igual galdera batzuk botatze aldea, guzti honetan suertatu zailen ereak ere esan du, eta argiki zuen proiektuak ez, erreleboari, etorkizunari zuzenean erantzuna ematen dio. Horretan ereak igual pixkat generoarena ere aipatu du, ez? Beraiek biziolan, guain 3 nekazari berri zehatu dira, gizonezkoak dira, zuek ere igual pixkat aipatzea perfil hori nola ikusten den, ez? Norrari da ekoizpenean uste dut hemen ere interesgarria dela eta askotan argigarria, ez? Zein gerturatu da formakuntzara eta argitxu zuen kasuan ere zein den profila. Desberdintasuna duguna barkatu iparaldean, gaztainitz heldu dira laborantzarat. Gaztainitz instalatzen da, gogoa dute eta ez dute garen sobera, baina nainiz bada. Bigarren gauza, hasi naizelarik duela 20 edo 25 urte, formakuntzetan edo baratzezain bilkuretan, emazte bakarra nintzen, eta orain erdiak emazteak dira. Beraz, eta azkena gure kooperatiban gauzak partekatuak izan dira, aski partekatuak, beti emazteak zuzendari. Baina uste dut hori gero soziologia dela ere, iparaldean, hori barnekaldean, laborantza hainiz bada, biziki bizirik da, sare hainiz bada, eta etxaldeetan orain arte behar bada emazteak ere hor ziren, baina ez zuten haien tokia behar bada valorizatzen edo. Eta hori azken 10-15 urteetan hainitzideki da. Beraz, gero ez ditugu hemen bezala gauzak aldarrikatzen behar bada bai, ezakit. Eta gure kasuen lehenengo belaunaldian 16 pertsona etorri ziren eta bakarrik 4 emakume, baina guain sortzen ari den kooperatiba berrian 3 pertsona dira eta 2 emakume. Eta nik uste dut hori zerbait adierazi nahi duela, ez? Nik hor gehituko nioke eta gero zaintzakin datostenak gaur ere hemen hizketan gauden gehiengoak emakumeak, eta hau bai da igual guk ere egin dugun ikuskatze bat edo behatze bat ekonomia sozial eraldatzailean eta kooperatibismoan emakumeon presentzia orokorrean handiago da, eta nik uste dut logika berak ere eramaten gaituela emakume edo emazteoi ona errazago hurbiltza, eta normalean egitura edo kolektibo hauetan ere erosoago gaude, seguruago gaude, hor gaude hainbat gauza uste dut egia da asko aldarrikatzen dugula, baina jende gehiago animatzeko batzutan aldarrikapen hauek egin behar ditugu. Beste hola galdera bat, hitz egiten ari zinetenean eta kanpoan ere hitz egin dugunarekin,
otu zaitez, esan dugu askotan, Beñatek ere aipatu du hiru eremu administratibo, hor gabiltza momentu askotan ataskatuta, aipatu dugu, azkenean mugaz gaindi ez, muga horiek apurtu eta batez ere gaina iparrego ez, muga horiek gainditzea ere beharrezkoa dugula. Uste du kasu honetan gaina argitxu iparraldean, eta zuk esan duzu gazteak animatzen dira nekazaritzara hegoaldean hori ez da ohikoa, eta honekin biok aipatu duzuen faktore garrantzitsutako bat uste dut formakuntzarena izan dela, eta da buruatu zaidan ideia bat, ez? Mugaz gaindi horretan ikusten duzu igual aukerarik, badiez formakuntza horiek nolabait elkarrekin egiteko, ze hemen ere, uste dut hegoaldean behintzat ere zailtasun asko ditugula zuek sustatzen zuen eredu horietan formazioa ere topatzeko, ez dago, eta agian izan liteke hori galdera botatzen dute. Aukera edo ernamuina adibidez elkarrekin zerbait egiten hasteko, gero bakoitzak izango ditu bere berezitasunak, baina nola ikusten duzu ez dakit, hori edo beste gauzaren bate hotzen zaizue? Formakuntzarena, beraz guk badugu formakuntza inizial deitzen duguna, hori da lizeoa edo ikasketak egiten direna, eta gero helduen formakuntza. Orduan, laborantza eskola iniz badira, baina iduritzen zait zerbait egiten aldela heldu formakuntzan. Badira ere zentroak berezituak, badira elkarteak, bule elkartea bada ere, eta erresago da, iduritzen zait, eta guk olako pertsonak formatzen ditugu, jada ikasketak edo beste bizi bat ukanduten gazte batzu, eta urte bat edo bi urteko formakuntza praktiko eta teorikoak egiten dituztenak, eta iduritzen zait hor badela gehiago zerbait egiteko, gero bada hizkuntzaren muga. Hori, euskararena, frantsesarena, gaztelerarena, baina hala ere guk errezibitzen ditugu, jada hegoaldeko talde batzu, eta pentsatzen dut behar dela hori garatu eta segitu sustengatu bai. Gure kasuan, gugana etortzen diren gazteak, edo ezain gazteak, gehienak esaten digute, hori, lehenengo sektorean sartzeko nahia dutela, eta gu pentsatzen dugu badagoela jendea lehenengo sektoreari hurbildu nahian, baina guztiok esaten digute beti nahi dutela hori, baina kolektiboki, ez individualki. Eta formakuntzari lotuta, hemen erkidegoan behintzat, ematen den formakuntzan, ikuspuntua da bakarra, beti, eta individuala. Eta gu bultzatzen dugun formakuntzan, da batez ere hori kolektiboa eta kooperatibismoa. Eta jendeari hori asko erakartzen zaio. Eta pentsatzen dugu, eredu kooperatibista bat sortzen baldin badugu lehenengo sektorean, distribuzioari begira exististen da, ez? Aspalditik gainera. Baina ekoizpenari begira oso kasu gutxi ditugu. Orduan, sortzen baldin baditugu horrelako kooperatiba eredu bat, pentsatzen dugu egongo dala jende gehiago, hau irtenbide moduan ikusiko duena. Hor, nik uste du gaina lotura iparraldera eginda ere, zuenean ikasten duenak iparraldeko esperientzia jakintza ezagutzea edo bisita trukeak egitea ere aukera bat izan litekela, ni hau hemen hola ausartzen ez da botako dut, hor dugu udalbiltza, Euskal Herri osoa, atzo hitz egiten genuen juridikoki ente bat, eta ente batzuk baditugu, gauza da nola erabiltzen dugun, edo Euskadi Akitania Berria, Nafarroa hor ere egitura badago, nik uste dut hor, orain igual, presio bat ere egin beharko genukela, nik uste dut komunitatetik edo gure proiektuetatik mugaz gaindiko proiektu guzti hauek sustatzeko. Printzipio sola zerbait geratu ezaizue komentatzeko denbora osondogoa, ordu nahiago dute hitza zuei utzi, zerbait gehiago aipatu nahi baduzue hola konkretatu, sartu gara uste dute gauza oso zehatzetan, oso interesgarrietan, baina geratu zaizue hola zerbait komentatu nahia. Pentsatzen dugu momentu larri baten gaudela lehenengo sektorean, eta hirietan behintzat ez da ikusten arazo hau, eta kriston arazo daukagu, eta faltan botatzen dugu sentsibilizazio gehiago ikastoletan adibidez, erakusteko hau irtenbide bat izan daitekela. Eta hori guzti dut, gizarte mailan jarri behar dugula eztabaida hau, mai gainean, eta honi buruz hitz egin.
Ados, horre gaituko dut eta nek aprobetxatuko dut eskepxoat gaiak ere ikutzen dit elikadurarenak. Bai, agenda politikoan ere ausartza behar dugu, gero baliabideak leku ezberdinetan jartzeko eta lehen argitxu kanpoan egon garenean esan duzu, ez? Azkenean 3 aldiz jaten dugu eta astu egiten gara janarian ondi datorren, ez dugu pentsatzen eta elikagairi gabe hemen ez badugu ezerreko izten, buru jabetza hori eta hitz egiten ari gara, ez dago buru jabetzarik eta Euskal Herririk ere ez badugu jaten. Hoxe, eskerrik asko bioi.